Aurreko legealdietan egin izan da lanketarik arlo honetan, bai eta hainbat proiektu abiatu ere, uste ezagunena batez ere Harriaitz kultura ibilbidea izan dela, baina gure ustez behar genuen osotasun bat, behar genuen proiektu oso bat, garbi identifikatze genitun zeintzuk ziren proiektu honen osagai nagusiak, baina behar genuen osagai guzti horiek, puzlearen pieza guzti horiek nolabait lotu eta josiko luken proiektu bat. Eta batez ere ikuskera bat falta zitzaigula iruditzen zitzaigun. Eta altzala ikuskera berri bat, ikuskera berritzaile bat eta ikuskera eraldatzaile bat. Izan ere gu gure buruari galdetze genion, posible alda egungo turismo eskaintza konbentzional eta inertzietatik bestelako turismo eredu eta eskaintza bat osatzea eta garatzea. Eta justu, hausnarketa horretan ari ginela, egin genuen topo Jon Maia bertsolariarekin. Uste danok ere ezagutzen dezuela Jonen jarduera nagusia bertsolaritza da, bere enborra, baina urteak daramatza beste hainbat eremutan ere lan egiten, bere ekarpena egiten, izan musikan, izan literaturan, dokumentalgintzan, itsas kulturan eta baita ere turismoaren alorrean ere, eta lan egiten duen eremu guzti horietan badago, eremu guzti horiek ardatz baten bueltan egituratzen ditu, eta da daukagun honen aurrean posible ote den bestelako mundu bat sortzearen aldeko ideia eta motivazioa. Eta injustu motivazio horrek ekarri zuen Jon Usurbilera, eta udalarekin eta herriko eragileekin elkarlanean aritu da, turismo alorrean ere beste mundu bat posible denaren ideia lantzen, sortzen eta egituratzen. Eta uste dut lortzen ari garela. Turismoari dagokionez, gaur aurkeztera goazena, eta eskuartean daukagun proiektu hau badelako lan berritzaile bat, bai edukiz eta baita moldez ere. Eskaintza honen egilea ez baita turismo agentzia bat, zuek hemen bildu zaten herriko eragileok izan zarete eduki nagusiak nola baite mai gainean jarri dituzuenok, ez? Gulan honen abia puntuan honako galdera hauek jarri genituen mai gainean. Zerk ezaugarritzen du Usurbil? Zer eta nola nahi ditu balioan jarri ezaugarri horiek? Zergatik? Zertarako? Eta nola dinamizatu eta proiektatu hori guztia bai barrura begira, herrira begira, eta baita ere kanpora begira. Eta galdera horiei modu kolektiboan erantzun behar geniela argi izan dugu hasieratik, bestelako turismo eredu eta eskaintza bat osatu behar bagenuen eskaintza hori betik gora eraikitakoa izan bertzuela, eta horretarako metodologia parte hartzaile bat jarri genuen martxan, eta proiektuaren lehen fasean Jon Maia herriko eragile, talde eta mugimendu ugarietako ordezkariekin bildu zen, 40tik gora, dokumentazio lana egitearekin batera, ez? Eta entzute eta elkarrizketa fase horren emaitza izan da 650 Usurbil bizi proiektua, hain justu iazko abenduan zutegi lepo zela jendarteratu genuena. Eta esaten nuen ere edukiz berritzailea dela ere, turismo estandar orokorretatik harago, proiektu honek Usurbilen identidadean, Usurbilen baloreetan, gure ondarean eta baita martxan ditugun proiektu eraldatzaileetan oinarritutako eskaintza bat proposatzen duelako 650 Usurbil bizi proiektuak. Eta ondorioz, horrekiko interesa duen bisitaria bilatu nahi dugu. Alegia turismo identitario, eraldatzaile eta aktibo bat sustatu nahi dugu.
Izan ere, nahiko genuke ere turismo aukera bat izatea, palanka bat izatea, beste gizarte eredu bat sustatzeko. Eta posible ez ikuste dugu gainera beharrezkoa dela ere. Alabaina, gakoa da, argian non jartzen den, zer den ikusarazi nahi duguna, norentzako, eta horregatik diot berritzailea dela eskuartean daukaguna. Uste dugu gainera turismoan usurbilek dituen aurrekari urriak, kokapen geografikoak, herri hau osatzen dugun elkarte eta mugimendu biziek, herri honen historia aberatsak eta azken batean herri honen ezaugarriek hori ahalbidetzen dutela. Eta gainera lan hau oso testuinguru edo urtemuga berezian landu dugu, justu iaz bete ziren 650 urte Usurbil herri bihurtu zenetik, hortik ere proiektuaren izena, eta efemeride historiko hori baliatu nahi izan dugu, gure buruari galdetzeko lehen esan dudan bezala zer den Usurbil, zer bereizgarri dituen gure herriak, zerk sortzen duten gure herri identitatea, eta horiek nola proiektatu nahi ditugun. Bai herrira begira eta baita ere kanpora begira, ez? Eta injustu mugarri hori erabili dugu historiari eta iraganari begiratzeaz gain, batez ere etorkizunari begiratzeko ere. Kontua da lehen esan dudan bezala zer den